Arratsaldeon, bai horixe Maialen, begira non gauden, Zumaian gaude udaletxearen pare-parean bertan, honetan, pasatako asteazkenean bertan, inauguratu baizuten komentua. Hitzak izenak berak esaten duen moduan, komentu zahar batzen, orain eraberritu egin duen hau udaletxeak, Eusko Jaurlaritzaren eta Europako funtsekin, eta orain kultur topagune bilakatu dute musika, dantza eta bestelako arte disiplinak bertan garatu alizateko. Gaur egun oraindik ez dakitzuek entzuten zuen, baina hor fondoan ere musikaren entzuten da, dagoeneko ikasleak, eta gero beste konexio batean izango gara, sartuko gara barrura, zuek hobeto ezagutu ezazuen lekua, baina bertan, asteazkeneko inaugurazio horretan, aipatutako inaugurazio horretan, Zumaiar oso ospetsu bat egon zen. Eta mentxe egin dugu zita, berarekin, begira nor dugun, Lucia Lakarra. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, eguraldi zoragarria egiten du, leku zoragarrian emango dugu paseotxoat, eta kontatuko diguzu asteazkeneko inaugurazio horretan, txoritxo batek kontatu didalako zuk ere parte hartu zenuela. Zer egin zenuen bertan egon izkinen nontzat? Ilusio egiten zidan, gainaren nik eskaini nuen idea hori eta nahi nuen pixka bat antzatu, Zumaiarrentzako. Niretzako proiektu hau gainare oso berezia da, eta nahi nuen behaiekin pixka bat ospatu inaugurazio ederra hau, eta behaientzako dantzatu genuen, zati txiki bat, 5 minutukoa, eta sorpresa izan zen, jendeak etzekien diskutatuta geuden, dana prestatu genduen gure aldetikan, eta jendearen aurrera ipini ginen, eta pixka bat dantzatu behaentzako. Ze ona. Bueno, eta gainera zuk ere, orain konexioaren aurretik kontatu diguzu, Lucia, zuk ere, bueno, hau, azken urteetan utxik egonda, baina hemen mojak zeuden, eta zuk ere, mojekin ere bazen harremana txikitatik. Gainare bi etorri ziren inaugurazioa eta posa handia eman zira behaiek ikustea, nire familiak denda bat zeukan komentuaren aurrean, eta nitxik monjak ikustea joaten nintzen, eta harreman bat geneukan, eta behaiek lehenengo aldiaz ikusi zidaten horrela bizi dantza egiten, eta oso polita izan zen. Begira, zer esango zuten mojarek, inaugurazioan egon zirenak, txikitatik ezagututako Lucia Lakarra hori, begira ze dantzari ospetsuen bilakatu den, ezta? Hala ere, Lucia, horlako, eta serio jarrita, horlako kultur topagune bat, zer da herriarentzat? Zer dakar horlako kultur topagune batek? Izugarrizko edarra da. Gainare pentsatu behar dugu ez dagoela horrelakorik beste herrialdeetan, eta da topagune bat kultura guztiak harremanetan ipintzeko. Nere alaba bertan dago orantxe, musika mintzare eta pianoa jotzen. Eta da, umeak eta helduak eta profesionalak lan egiteko leko bat, ekoizpenak egiteko, sorkuntzak egiteko, eta pixka bat artea jendearin eskuetan ipintzeko, eta jendeak ikusteko nolako gauzak egin dezakezu leko edar bat izaten. Dudagabe, beraz, asteazkenean inauguratu zen komentu hau, esan daiteke Zumaiarentzat eta Zumaiarrentzat badela kultura arnasgune berri bat, ez da? Bai, hori da, eta niretzako izugarrizko garrantzi handia izango du. Guk erabili genduen, gure azkenengo lanan, Los Lettersen, barroan grabatu genduen, hau lanak hasi baino lehenago, horregaitik niretzako, asko maitetzen dut leku hau. Bueno, Lucia, ez dugu denbora gehiagorik, baina harinaren kontatu guzu, zuk ere harreman estua izango duzula komentuarekin, zergaitik? Urrengo lana, Amal Urrindarra, deitzen dana, hemen sortuko dugu. Lan guztia hemen sortuko da, hasiko gara urtarrilaren erdialdean, estrenaldia martxoak 27 izango da Arriagan, eta lan guztia hemen sortuko dugu, ekoizpen guztia hemen egingo dugu, así que Zumaiar haizea izango du. Bueno, ikusten duzue, komentua ireki berri, kultur topagune berria Zumaian, asteazkenan inauguratu zena, eta Zumaiarrentzat bai, baina Lucia Lakarrarentzat ere bai, arnasgune eta toki ederra izangoena.